Bikotea jotzen, bi mutiko, Joseba Izagirre eta Ibai Urbierta Berrobi eta Larraldi Garditzagun txalo bero batekin. Arratsalde on danoi. Akordatzen atxikitan oraindik lotan nintzela, aita goizeko bostetan behia jezten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela, ez etxearitzeko esne saltzaile bezala. Marminten zaindari, amagetzion ordea, inoiz ekiten lanari, mustxo bat eman gabe, bere seme bakoitzari. Etxe timbre joka, portaletik portalera, kaixo egunon zer moduz, kortesiaz